Bai? Ze, mariatxixa dauzela? Hau ezin dot galdu. Eh? Mariachi festa. Hemendik izan bide. Kostaxaku, baina azkenean topau du, eh? Jau gara mariatxixa gauzen lekura, eta hemen elkartu gara Tolín el mariachikin. Tolín decía que ya nos ha costado y ya te hemos encontrado, ¿eh? Nos hemos venido aquí y ya estás. No sé si es la primera vez que estás aquí en Arrasate. No, esta es la segunda vez que estoy yo y nada, esta Mariachi Fest encantadísimo de volver y sobre todo pues de estar cantando con vosotras, con vosotros, que os esperamos a partir de la 1 y nada, pues encantado. No sé cómo, desde cuándo haces la labor de mariachi, cómo te vino pues esa idea de, no sé si es algo raro, no es algo común igual aquí, no sé, Es ¿cómo muy te vino? común, yo siempre digo que es muy común en la zona de Euskadi, la zona, bueno, yo creo que es, en general, gusta mucho las rancheras, es un género que gusta mucho, pero es verdad que en Euskadi gusta muchísimo las rancheras. Y bueno, a mí me vino con aquella cinta de la mochila azul, ¿te acuerdas? Tú no, que eres muy joven. Bueno, pues con Pedrito Fernández, la mochila azul, y bueno, pues yo tengo mi espectáculo hace 28 años, me dedico exclusivamente a ello, y para mí, pues me encanta llevar mis canciones allá donde, pues ahora, épocas de fiestas, teatritos, y bueno, pues ya sabes, encantado. Has dicho que es la segunda vez ya aquí La en segunda Arrasate, vez no que sé cómo fue esa primera vez, no sé cómo es el público aquí de Arrasate. Pues la verdad que es un público maravilloso, estuvo participando muchísimo con mis canciones, yo hago un espectáculo muy interactivo donde les hago cantar, les hago recordar canciones y la verdad que bueno, pues un público de 10. Eso te iba a decir. Canciones, ¿qué repertorio es el que tocas tú? ¿Qué repertorio es el que vas a mostrar hoy? Pues mira, traigo desde las canciones, las rancheras más conocidas, hasta los boleros más con las que nos hemos enamorado, con las que nos hemos vivido, porque dicen que recordar es volver a vivir, así que pues yo traigo ese repertorio para disfrutar de una mañana que encima parece que nos está respetando el buen tiempo. Además, con la indumentaria aquí del equipo del pueblo, con los colores de... Tú eres de Santurtzi, de tu pueblo, pero también de este pueblo, ¿verdad? Pues me he enterado ahora y encantado, mejor todavía, hay algo que compartimos Santurtzi y Arrasate, que es este color, así que... Bueno, pues, Tolín, esperemos que disfrutes, que disfrute la gente Muy y, bien. pues no sé, esperemos volver a verte aquí en la cuarta edición, si se hace en la quinta, de aquí de la fiesta de los mariachis. Pues nada, eskerrik asko por venir, eskerrik asko Goiena Telebista y un besito muy fuerte. Ser felices. Eskerrik asko, Tolín. Bueno, Javi, kriston girua ikusten du dagoela hemen gure bizkarrian, Tolin ja martxan dau, bueno, etorri dan dana giroketan dabil, bueno, ez dakit, hirugarren urtea dau, zelatan hasi zan mariachi elkartien hau, Arrasaten. Bai, badakizue Ibai Artek beti egiten dituela urtean zehar, eventu, aktibidade eta musika jartzen dauela, Arrasate bizi bat eukitzeko eta kaleak bizirik mantentzeko. Baina, Ibai Artek itzen zauena zan eventu guztixak zien igual segmentu publiko baterako. Ba, zien igual edade igual, gaztiendako edo eta pentsau gauen, orain dela 3 urte, nausixei be, eukitzia egun bat. Eta, claro, mariatxixak, jente nausixek gustu ditxe jako, abestixak ezautu itzen dituzte, eta horregatik pentsau gauen itxia, eta ja hirugarren urtea. Ikusi ditugu hemen, esan duzu, hurbildu dianak kantuan, kantua bakixe, kantuan entzuten ditugu, gustora ikusten ditugu, ez? Ja, hirugarren urte zin ja, ja jendeak, hitzordua apuntauta dako, eta ikusten da, ez, gustora egiten dagoela. Gainera jenteak dendetan galdetu itzen dau, jo, mariatxixak, aurten jarri ditzuzu eta bai, bai, jarri digau, eta jentea egoten da itxoitzen. Ba, jente nausixa da, eta jo, eske guretzako gauzak be bie dauela esaten duzkue, eta horregatik ba, oso gustora hartzen ditu be. Tolinekin egon gara aurretik eta beak esan dozku, ba, hori, badauela gustu handixa dakola jentiak mariatxiei baita Euskal Hertxan be bai, eta bueno, hoi bada arrazoi bat, ez, holako ekitaldi bat antolaketiana. Bai, hombre, bai. A ber, emoten dau dala gauza bat igual Euskal Herriko kanpokoa, baina ez, atzaldekoa be, atzaldean datozenak, herriko plazara, Nafarrokoa die, izatez. Eta haurek be, Nafarroan itzen daue lan piloa eta Euskal Herri osoan be bai. Osea, que oso ondo. Bueno, ba, ikusten da, harrera ona dakola ikusten da, atzaldekoa be ziur harrera ona dakola, eta hone datozen urtetan be, ba, bueno, gauza bera, antolaketako indarra emongo dotsua zuei, Bai, seguru, bai, holako gauzak ikusten gauenean jentia ba, erantzun itzen dauela, guretzako sekulako poza da. Hori da oso ondo, guretzako. Bueno, ba, ondo joan deixela, oingo ekitaldixa, atzaldekoa bai, eta datozen urtetan be, hemen elkar ikusten bu, seinale ona izango da. Eskerrik asko zuei. Se te ve a gusto y se os ve muy a gusto, ¿eh? Aquí, no sé si te gustan las rancheras desde siempre. Me gusta porque ya soy de edad y las conozco de toda la vida. Estás cantando todas, ¿eh? Te las sabes todas. Bueno, todas que no es que sepa, pero me gustan, me gustan. No sé si conocías a Tolín, el mariachi de antes. Le he oído en otras veces, pero me parece un fenómeno. Sí, ¿verdad? Se pone un ambiente muy grande y os pone a todos a cantar y a bailar. Sí, no. Este muchacho vale. Y le llamo muchacho porque yo tengo muchos años. Entonces supongo que a la tarde también igual aparecerás en la plaza a ver... Por supuestísimo, hombre. Claro que sí. Lo que pasa es que no me he enterado a qué hora empieza. A las 7 empieza, ahí estarás, verdad? Allí estaremos. Giro ederra jarri du hemen, Tolinek. Zeuei be ikusten zatzue gusta zauzeila, ez dakit ranchera salia zain, o zer. Bai. Bai. Eta jat asko gainera. Lehenengo aldixa da Tolin ikusten duzuela. Zer? Lehenengo aldixa da Tolin ikusten duzuena hemen, ikuskizunean. Bueno, lehena ez, baina bueno, bai. Eta ze giro jartzen dau? Ona, oso ona, gustora. Primeran. Dano txaloka eta kantuan eta ikusten da, eh? Zeue bazabiltzai? Bai. Zeue bazabiltzai kantuan. Bai, oso ondo. Zein ja zeuen, ranchera favoritoa, zein ja... Nire gustatzen ranchera dana, baina favoritoa ez dakit. Las mañanitas. Da hori, bueno, hori bengo zegen, ez, kantuan da. Bai. Oso ondo, ba, bueno, igual bakarrik zutik etia falta zatzu, dantza apur bat iteko. Hori ez. Vale, bueno, ba, disfruten jarreku, vale? Vale. La... Baina zeuri be gustatzen zatzu seguro, gaina ranchera. Hombre, gure denporetan injo, gustau bai, ondo da, ondo da. Eta zeuk gustoko gatzu rantxerak eta? Ez, nik ez, ni abestu bai, baina dantzan ez. Bueno, baina bixo batera dantza apur bat ingo zue, ba. Ez. Ez. Ez, momentu honetan gainera ezin jon. Katea daukate. Bai, bueno, hor baten batzuk esan dozku, horgatik minak neuzela, baina dantza batean ikusi danak, eh. Bueno, eta hori da bilartzen, bitxartian. Ya está, ya está, ya está. Bueno, ba, disfrutau eta oso ondo pasau. Oso ondo, eskerrik asko. Hoxe bertan aileu gara eta ez gau entzun, 2 segundo bukaera, ez dugu entzun ondion ez ebe. Baina, bueno, ikusten da ambiente handixa dauela, ez? Jende pila bat ikusten da. Bai, asko. Ez dakit ranchera salia zaren edo. Bueno, apurtxo bat, ni gutxi, honek die gehiago. Bai. Bai. Baina, bueno hemen, Tolinek, hemen preparatu duen ikuskizuna eta nahikoa da, ez? Ranchera gutxi. Ez da lehenengoko aldixe datorrena. Nik uste dut bai. Bigarren aldixa da. Bai, besteren baten be ikusi dutela pentsetan dut. Eta lehenengo alditik, bueno, akordatzen zaren horrekin, gustua geratu zinen ala beste behin esan bixako etorteko? Bueno, beste batzu be ikusi bidie. Bera etorten bada be ondo, baina beste batzu be ikusi bierra daz. Hemen dano txalo. Aldatu egin da apurtxo bat. Hemen dano txalok eta dantzaka eta kantuen ikusten da, beraz, zeo zer ondo egingo dauna seinale izango da. Seguro baietz, seguro baietz. Bueno, gustora ikusten zatzu, eh? Ni Disfruta. primera, ni bai, a tope, a tope. Mariachi eta ranchera salia zara? Buah, mordo bat, mordo bat, bai. Oin nau, baina pozik, pozik, pozik. Eta nau hankakin minituta, operauta, eh. Ba, ez da igarten, gustaz Ez, ja, a tope, a tope. Toline be giro ederra jartzen dago hemen, ez da? Bai, oso ondo. Ez dakit ja ber aurretik ezauketan zeben. Ba, honi, ez beste batzu bai, baina honi ez. Eta ze irudiketa zatzu? Perfecto, perfecto. Honei gauza egon bie diez. Al mesero que me trajo otro tequila. Los brujos me hiciste soñar. Nunca pensé que algún día tú me pagarías con una traición. Tu falso amor me dejó.